45 urte beranduago joan nintzen ni museo berera. Kuadro baten berri jakin nahi nuen eta hartara. Aurelio Arteta margolariaren kuadro baten aztarnaren atzetik nenbilen. Erdi ezabatua dagoen pista bati jarraituko banio bezala oso modu intuitiboan. Barruko abots batek esaten zidan kuadro hori garrantzitsua zela. Ezinbesteko pieza izango zela idazten ari nintzen novelan. Kuadroa izatez murala da. Ricardo Bastida arkitektoak Ondarroan uda pasatzeko zuen txaletean margotua, hain zuzen. 1922 urteko udan pintatu zuen Artetak margoa udal txaleteko egongelan. 60ko hamarkadan ostera, Bastida hil eta urte batzuetara familiak saldu egin zuen txaleta. Etxea bota egin zuten pisuak eraikitzeko, baina murala salbatu egin zen zorionez. Hormatik atera eta Bilboko museora eraman zuten Artetaren artelana. Museoan dago ikusgai geroztik, goiko solairuko geletako batean. Jose Julián Bakedano museoko arduradunetako batek erakutsi zidan murala. Garai batean txaleteko egongelako 3 paretak hartzen zituen. Hoien aitzinean begiratokia zegoen itsasoari begira egoteko. Museoan baina triptiko baten moduan dago jarrita. Erdi-erdian erromeria baten errepresentazioa ageri da. Horixe da piezarik handiena. Eta hegaletan gainontzeko 2 kuadroak datoz. Bata garaiko emakume batena da eta errenazimenduko Venusaren jarrera bera du. Bestea, bikote gazte bat da. Solasean, arbola baten abarora.